Bueno, gaur beste behin ere bildu gara Laudion, ez bakarrik Laudio, bezik eta Bailarako beste herritako herritarrak, Palestinar herriarekiko elkartasuna adierazteko batetik, eta Israeli gaitzespena ere adierazteko, ez? Hemen atzean dauzkagun marka horietan nolabait fokuratuta, ez? Pasa dira 305 egun, alegia urte bete, eta gauzek onerain baino okerra egin dute, ez? 40.000 pertsona baino gehiago hil dituzte, ez bakarrik Palestinan, oldarraldia Libanora eratua, horrek suposatzen duen guztiarekin, alegia zonaldea ez egonkortzea besteak beste, eta, bueno, Israelek nahiko argi eta geroz eta argiago uzten nahi digu bere bihozgabetasuna eta bere helburuak zeintzuk diren, ez? Horren kontra, urte honetan zehar egin ditugu hainbat ekitaldi, ez? Gaurkoa bezalakoa. Gaur egin duguna izan da batetik mikroireki bat, non hainbat pertsonek hartu duten parte, beraien ideak plazaratuz, ala abestiak abestuz, eta ostean egin da gizakate bat, ez? Nolabait irudikatzeko, guk ere baukagula aferakiko ardura bat, ez? Eta tamalez jarraitu beharko dugu, honi jarraitutasuna ematen, ez delako maituko, ez? Ez oldarraldia, ez da horren atzean dauden miseria eta sufrimenduak. Beraz, hemendik ere helaraztea, antolatuko ditugun beste ekintzetara batera, Israeli boikota egitera, eta itxaropena ez galtzera, ez? Herriak besterik ez du salbatuko herria.